Behobia San Sebastian lasterketan parte hartu ahal izatea ez da beti erraza izaten, izena emateko eguna eta ordua ondo zaindu behar dira. Porque la página web había que estar atento, para las 12 de la mañana había... Baina denek ez dute nahi duten lekuan ateratzeko zenbakia lortzen eta hor hasten da iruzurra. Hola esaten digu zuzenean eta malizi gabe esaten digu. Eta dorsali gabe korrika egin daiteke? Erantzuna ezezkoa da, eta orduan badira zenbakirik gabe edo beste norbaiten dorsalarekin ateratzen direnak, eta horrek antolatzaileen esanetan oso ondorio larriak izan ditzake. Eta bihotzeko bat eduki, eta horrek suposatzen duen arreta guztia eta tratamendu hori bere gain hartzea, ez? Orain 4 urte, bezperar arte titulartasun aldatzeko aukera eman zuen Fortuna lasterketaren antolatzaileak eta ondorioz asko jaitsi da arauz kanpo doazenen kopurua. Javierrek dio irtenbide egokia izan daitekeela lesioak gertatzen direnean. Sí que sale con el dorsal de alguno que se lesiona. Ia 100 pertsona baino gehiago hartatu zituzten lasterketan. Borja Zamarreñoren ustez, ohikoa da honelakoak gertatzea. Correr una media maratón sin entrenar ya es arriesgado. Iruzurra egiteko kultura hori aldatu beharra dagoela diote antolatzaileek. Eta nik uste denborarekin kontzientzia gehiago izango dela eta hori ia desagertuko dela. Ia 100 inguru parte hartzaile zenbatu zituzten arauz kanpo, aurten 50. urteurrenean horrelakorik ez gertatzea espero dute.